Kaixo, gaur famili lokarriak eta famili lokarrietan ze animali zarete zuek? Errinozerontea, medusa, kanguroa, bueno, hortxe uzten dugu. Nerabeen garrasia, osasun mentala zaintzeko podcasta. Maitane Ormazabal eta Telmo Lazkano. Familia lokarriak. Ongi etorri gurera, eta gaur Maitane? Famili lokarriak, atxikimendua, apegoa askorentzat ere, ze batzutan igual hiru hitz horiekin hasteitugu, baina berdin-berdinak dira. Nola kokatuko enuke gaia? Bitu askotan honi buruz hitz egiteko oso gai zabala da, zaila da, konplexua da, baina ulertzeko pixka bat guk gure ezitzaile eta gehien bat gure familia ez, gure gertuko hoiekiko daukagun lotura afektiboa da. Segun nola erlazionatu gea gu beraiekin, gu erlazionatuko gea munduarekin. Orduan, begiratu norainoko garrantzia daukan, ze begira da nolakoa jaso degun afektibitate emozional hau, gero guk horren baitan ez, landuko edo biziko gelako mundu edo bizi honetan. Horia, uste dor azpimara jarri berdeula ez? Norbanakoa, bai, norbanako singularra identitate genetikoki baita ere ez, bakarra izango litzateke, baino baita ere neurri handi baten parte den sistemen ondorio izango da. Bai sistema materialari daukionez, ekonomikoa, soziokulturala, baino sistema guzti hoien artetik eragin handiena duena familia izango litzateke, ez da? Bai, gertukoenak, ez? Azkenen gure lehengo 0-8 urte bitarte hoietan gehien pasatu ditugun pertsona heldu hoiekin. Ze hoiek gure egingo ziguten transmisio hori dana segurtasuna, maitasuna eta lasaitasuna. Horgatik esaten da, berez dala afektiboki gehien bete gaitzakeen erlazioa. Baina askotan ze gertatzen da, ez dala horrela izaten, ez dalako erresa, hau esan barra daukagu, ez? Guk orain hitz egingo dugu oso teorikoki praktikara pasatuko dugu jokutxo batekin, baina egia da oso zaila dela guztik seguroa dan zerbait ematea. Ze bueno, gu Telmo oso emozionalki landuak gatoz gizarte hontan? Ez. Orduan ezin dugu hori eman. Alare izango nuke atzo baino hobeto gaudela gaur. Bai, erabat. Eta jende pixka bat ulertzeko daude bi mota orokorrean sailkatzeko. Egia da gero sailkapen handiago bat dagoela ez seguro eta, baino bi sailkapen dare bat atxikimendu seguroa edo atxikimendu ez seguroa. Seguro horretan ematen da, esan dugun hasierako lasaitasun, maitasun eta babes hori. Egia dela autoridadea daukan pertsona bat, baina maitasuna ere ematen du eta lasaitasuna ere. Horia. Eta ez seguroak kontrakoa. Horia. Horre, nik uste alde nabaria dagoela batetik bestera, eta batez ere limite hoien ezarketan datzala. Ze, bueno, zuka aipatu dezun horretan, ez? Apego edo atxikimendu lokarri seguru horrek, bai behar du maitasuna, nolabaiteko segurtasun hori, baina segurtasunez hitz egiten ari garenean ez gara ari soilik kontestu fisikoari daukionez, baizik eta nolabait gure txiki-txikitatik kokatu behar dugu, ez? Munduan. Eta munduan kokatze horretan jakin behar du noraino joan daiteken, noraino den seguroa edo erosoa joatea, eta nun dauden arriskuak. Eta limita jartze horretan, ez Maitane, garrantzitsua da baita ere, nolabaiteko figura, autoritate eraikitzaile bat, edo gaur egun asertibitate hitzarekin ere aipatzen dena, txiki-txikitatik ezartzea, ez? Baiz, autoridade hitzen duten dugunen autoritarismoarekin nasten dugu, ez autoritarismoa gauza da, baina autoritatea da, ze askotan limiteak eta maitasuna zerbait antagonikoa bezala bizitegu, eta ez? Bat doazen gauza bat da, ez? Azkenen maitasunetik ere eraikitzen dia limite ikaragarri pila bat. Orduan biak batera doaz. Eta hau, atxikimendu seguro honek badu hori. Maitatzen du, baino baita ere ez, kontentzio lan bat. Esaten deguna gure burua bilatzen ez dugu momentu horietan behar dugu heldua egotea, gure burua kokatzen juteko, ez? Muga mentalik ez, inundik inora ez, baina bai kontentzio puntu hori, babes gune bat eukitzeko, bizitzara gero ja, bum, aurrera salto egin ahal izateko. Eta hortarako, badatu bezala ikusteko pixka bat jendeak aurre ikusiko ditugu animali batzuk, atxikimendu hauek pixka terrexago ulertzeko, ze bestela oso generikoa eta oso orokorrak dira eta oso zaiak ulertzeko, ze bueno, konplexutasuna handia dute, hasi que gaur, animalien bitartez, Telmo. Oso ondo. Sakontzen. Esan dizugun bezala, 6 animali landuko ditugu. 6 animali zergatik 6 esango genduken famili estilo edo 6 hezkuntza estilo, ez? Hau izan diteke famili, baina bueno, ezitzaile bezala ere begiratu beharko genituzke zeintzu gean. Orduan, 3 eta 3 banatzen ditugu. 3 konduktual
hiru emozional. A ber, Telmo, lehenengo animali konduktuala zein izango zen? Lehenengo animali konduktuala, kangura dugu. Bai, jakina duzen bezala, kanguruak beti bere poltsatxo horretan babesten du bere txikia, eta guk antzeko zerbait egiteko joera izaten dugu gure txikiarekin baita ere, emozionalki babesten saiatzen gara, albezain beste, eta egoera desatxegin, emozio desatxegin, desoroso hoien handik babeste horretan saiatzen gara, ez? Sartzen dugu nolabait, burbuia emozional baten, nun zertxarrik gertatzen ez den, eta kontu handiarekin ibili behar dugu horretan, izan ere, ezer txarrik ez bizitzea izan daiteke biziko duen gauza txarrena, ez? Erabat. Gaur egun esango genduken hau dela animalirik zabalduena guraso eta ezitzaien artean. Eta gehienetan kanguruak egiten duna da, erantzunkizun oro, seme alaben erantzun beraientzako hartu. Orduan horretik ez dugu nahi gure semek ezer txarrik egitea. Eta kontu handiarekin ibili beharreko hauzia edo gaia dugu hau, ze nola garatzen dugu gure autoestimu eta, osasun mental sendo bat, patogeno horrekin kontaktua izanik, ez? Gertaera desatxegin horiekin kontaktua izanez, eta ikasiz nola erantzun, egoera guzti horien aurrean, ez? Eta honela erantzuten gutxi. Hori da, ikasketa guzti horiek ekin nahi balin baditugu, gerora, egoera horien aurrean aurkituko da, ez du jakingo nola erantzun. Hori da. Bigarrena, Telmo? Zein da? Bigarrena, errinozerontea dugu. Bai, nahiko bizuala izan daiteke kasu honetan baita ere. Honekin esaten ari garena da, askotan nahiko intrantsigenteak edo oso zurrunak izaten garela, eta arrazoiaren poderioz nolabait burutu nahi ditugu gure eziketa guztik, ez? Eta emozioari, berezko toki hori kentzen diogu. Bai, eta hori izaten da arriskutsua. Ze azkenean esaten duguna gauza bat da, aurretikan esan dugun bezala limitea jartzea, baino maitasunetik eta emozioen bitartez, ez? Errinozeronteak badauka bere zailtasuna kontaktu hori egiteko, eta orduan kontaktu handia ez balima daukagu askotan gure seme alabekin edo gure txikiekin, zaila izango da gero beraie kontaktu egitea beste batzuekin. Orduan askotan oso gogor jartzen gea pentsatzen, zerbait gehiago iritsiko zaiela, baina hau ez da normalintzaten, ez da iristen. Orduan, hemen askotan ez da iristen informazioan, ez eta gurasoek edo zitzaiak asko maitatu aurrori, ez zaio iritsiko gogortasun hortatikan. Oso ondo maitane, eta azkenengo animalia izurdea, zer esan edu honekin, izurdea gida lan horietan, ez? Ibiltzen dela, baina beti albo baten atzetik babesten duela, ez? Ez du gehiagizko babes bat ematen, ez dara oso zurrunki jotzen, baizik eta hor dago behar duen erako, ez? Erabat, uzten die beraie txikiei batzuetan ez, aurretik juten, eta konfiatzen dute, ziurtasuna dute, beste batzutan alboan juten dira, ez? Laguntzen, edo esaten dugun askotan ez, akompainamendu hori egiten, eta beste batzutan atzetik bakarri begiratzen. Eta hori da askotan kostatzen zaiguna guri, ez hitzaile bezala zen nahi diegu dena eman da eman. Eta ez izurdeak autonomia hori ematen die, baino babesean beti ondoan. Garrantzitsua. Hori da, hauek die hiru konduktualak. Orain hasiko ga pixka bat hiru emozionalak esplikatzen. Lehenengoa, ostruka. Begira, ja? Nik petxatet ez, askotan ostruka baten irude ikusten dugun momentuan, zer irudikatzen dugu? Animali bat burua, ez? Lurrazpian. Azalpengia hori gabe, ulertuko dutela asko. Bai, eta hau da, askotan ez, helduok egiten duguna arazo baten aurrean, gure seme alaben aurrean, ies. Ez? Hau askotan esaten dugu jo, ez? Ea lurrak tragatzen hauen. Edo ez ikusiaren egin. Erabat, ordun ostrukaren jarrera hori izaten da. Ez du nahi, seme alaben edo ezitzen aidan aurredo gazte horren erantzunkizunik hartu. Orduan ies egingo du. Eta bigarrena maitane? Eta bigarrena, hau izango gendukin kontrakoa dala. Hau, hemen egia da guitza egiten nahi gehala erakutsi egin barditugula emozioak, hemen honekik nasketa ekartzen du batzutan, horregati da. Bai, erakutsi egin bardela, baino kontuz gehiegi erakustearekin. Gardenegi izatea, ez? Egia da, ze bestela zer egiten dugu. Hemen medusak egiten duna da, berak denbora oro sentitzen duen aserre, amorru, frustrazio, beldurroiek, une oro, bere txiki edo gaztei erakutsi. Eta transmititu. Ikaragarri. Eta orduan ardura zeinak hartzen du. Txiki hartzen dute. Ze gurasoak, hemen ez, berak ezin balima du, berak erregulatu, saiatuko dia bere seme alabak erregulatzen orduan kontuz erakutsi bai, baina guztiz ez, ze askotan gurea dena guk, ez, lantzen ikasi barra daukagu, eta ez gure txikiei guztiz transmititu. Hoi ez hitz egin,
noski baietz, landu ere, baina pasa ez. Ordun, adi... Gure motxila guretzako. Hori da, eta behaiek berea. Eta hemen, bueno, begira, irudionek nik uste dena esaten dula. Zuek San Bernardo bat ikusten dezuten momentuan, zer sentitzen dezue? Nik behintzat, ziurtasuna, ez? Zebitu ze seguria da daukan, gure ondoan dago, baino lasaitasuna du. Ez du erreakzionatzen txikiak edo gazteak egiten dunaren arabera, baizik berak mantentzen da, autoritadea lehen esan duguna, Telmo, hau da, asko, ez? Eta hor desberdintasuna baita ere, reakzionatu edo erantzun, ez? Reakzionatu da, impultsiboki jotzen dugune. Oera badez, eta erantzun da gehiago hausnartu ondoren ematen dugun, horixe, ez? Adimen emozionaletikan, ez? Orduan, San Bernardoa hor ondoan dago, segurua dago, asko fidatzen da, txiki ez? Orduan, San Bernardoaren ziurtasun honekin geldituko gea, azkeneko animali bezala, emozioetan. Eta pixka bat ulertzeko zergatikan ikusi ditugun 6 animali hauek eta zergatik gorko, ez, bideopodcast honen zergatia, Telmo nahi den ere kontsultako adibidetxo bat adierazi. Ikusi norainoko garrantzia duen, niri 15 urteko gazte bat ekarri ziaten kontsultara, bere gurasoak oso arduratuta zeuden, jarrera arazoak zituen bai etxean, bai kanpoan, bai eskolan, eta ze gertatzen ari izan, guraso hauek bananduak zeuden, eta urteak zeramaten bananduta, eta etzian elkartzen hirurak batera. Eta, bere gaztearekin ez, oso mutiko jatorra, naiz eta bera kanpoan beste gauza bat adierazi, pixka bat arakatzen, konturatu ginen, berak nahi gabe, eta nahi gabe hitz erabiltzen dut. Inkostienteki, berak ezer kostiente izan gabe, bere jarrera guzti horiek izaten zian, ze momentu bakarra zan, bere gurasoak elkartzen zienak, berarekin egoteko. Beti zerbait txarra egin ondoren, edo zerbait negatiboa egin ondoren, zerbait ondo egiten zunean, bere gurasoak eta bere etzien elkartzen hirurak, ez? Beretzako bere sistema familiar hori zana. Orduan, berak konturatu zenen hori, gurasoak ekarri nituen, gurasoekin ere egin gendun saio bat, ulertu zuten, eta ordutik aurrera, hiruron esfortzu batekin hasi zien, hilabetean behin gelditzeko zerbait onerako, eta zan afaltzera elkarrekin juteko. Eta hortik poliki, nerabe horrek 15 urterekin utzi zonez, inkostienteki egiten zuen jarrera hori orain ja kontzientzia jarrita, konturatuta, beste jarrera bat hartzen hasi zan. Horra errexena da esatea, ume hori geizki egiten ari dela, ume horrek etzekin zer egiten ari zan. Etzekilako nola eskatu babesgune, segurtasun eta maitasun hori. Eta begiratu hori, norainoko ez, garrantzia daukan nerabe batean, edo dozein pertsonarengan. Noski, konturatu gabe, edo batzutan eta baita ere, gauza negatiboei harreta gehiago eskaintzen diogu, eta gure txikiek hori oso ondo dakite, eta batzutan hortik jotzen dute, ez duten harreta horren bila, babes horren bila alde batetik, eta bestetik zein garrantzitsua den inkostientea kontziente bihurtzea. Bai, ze hori gabe bestela beti errua, betikoari, eta konturatu hemen, beti esaten duguna, hemen ezagutza dala, eta bereik ere ezagutza behar dute guzti honei buruz. Beraz, hau aintzat hartuta, jo dezagun azkenengo atalera. Vitamina dosiak. Eta gaurko lehenengo vitamina dosia ikusi dugu ze garrantzitsua dan atxikimendu seguro batez, ematearen garrantzia, limiteak, maitasuna, seguritate hori ez, eta babes hori izatea. Bai, funtsezkoa arlo guzti horiek ez, eta aipatu duzun bezala xe, limiten kontu guzti hau hor azpimarra jarri berko genuke, zen guztet, lehen aipatu dugun autoritate figura eraikitzaile hori, edo gaur egun asertibitatearekin ere definitzen dugun hori, nolabait galtzen ari dela esango genuke. Bai familia esparruan baita ere hezkuntzan, irakasleen partetik eta beharrezkoa dugu. Osasun mental profesionaletik beti izan da, ez? Azaldu egin behar direla gauzak, eta egin azaldu behar dira, bai, baino ez dute zertan ulertu. Hau da, behin azalduko dugu, bitan, eta nahikoa izango da neurri handi baten begira. Adibi bat jartzearen, gogoratzen naiz, Alberto Ruiz de Alegria psikologoak behin kontatu zidana, ez? Proiektu Hombreko sortzailetako bat da bera, eta esaten zidan, beira, nerabe batzui, kontatzen badiozu, galdetzen badiozu, parrandan gau pasa egitea komeni zaizue, askok erantzungo dute, ezer txarrik egiten ez badu, zergatik ez. Pertsona horiei, hortik 20 urtetara, galdera berdina egin ezkero, ezko biribil bat jasoko duzu bueltan. Zaten zu, ez, nerabe nola egingo dute gau pasa. Imarutena da, deskantzatu eta eskolara joan, ez? Horrek esan nahi duena da, pertsona berdinek, momentu desberdin baten, gauza bera desberdin ikusten dutela. Modu natural baten. Eta ez gara,
eskor jarri behar gauza bat behin eta berriz azalduz, ez? Azalduko dugu, ulertuko dute, edo ez. Baina egin egingo dute. Balin bagaude eskolara joan behar duela behin eta berriro azaltzen, elkarrizketa oker baten gaudela esango nuke, ez? Azaltzen duzu zergatik joan behar den, ulertuko du ez, baina joan egingo da. Zergatik joan egin behar duelako. Gauza batzuk daude bizitzan, egin behar direnak, egin behar direlako. Gure txikia txixa kanpoan egiten duen bezalaxe, ez? Eta guk garbitzen dugun bezalaxe. Ez da gure bizitzako motivazioa, baina zer egiten dugu egin behar delako, ez? Badaude egoera batzuk, limite batzuk, bai edo bai, egin behar direnak, eta hori nolabait txikitatik integratu behar dute. Ez dute ikasi behar, ez duten eskumen bat dutela. Pentsatzea, frustrazio arazoa gaur egun asko hortik. Eta ez hitzaren garrantzia horretan, ez? Bizitzan, egongo dira, hainbat kontu, bazalpen gehiagoren behar izango dutena, baina beste batzuk ez. Bestela, eta txikitatik jakin behar dute hori, ez? Ikasi behar dute hori. Ze bestela, demagun hortik urte batzutara, hartu eman sexual baten aurrean, ez? Ez, nirekin nazu, ez. Ez du azalpen gehiago hori behar, ez? Errespetatu. Eta alde batetik jakin behar du hori onartzen, eta bestetik hori esaten. Hori txikitatik ikasi barreko kontu bat izango litzateke, eta hortik dator baita ere, limite hauen, edo figura autoritate eraikitzaile honen garrantzia. Oain iriki ez du kasi beste podcast bat. Ez esatearen podcasta izan marko luke. Baina, bigarrengo vitamina dosiarekin, Maitane zer dugu? Bigarrena erlazio asko daukazu korantxe bertan esan dezunarekin, eta nola egingo genduken guk konduktualki eta emozionalki, bai limite horiek, maitasun horiek eta segurtasun hori emateak. Konduktualki izurdea izango litzateke, esango genduken egokiena. Hemen, animaliak ez dena egian momentu eron bakoitzak egiten dugu aldeguna daukagunarekin, baino ezagutza balima daukagu, eta kostiente balima gera, jakinda izurde izatea dela, beraiek gehien behar dutena, pixka bat saiatu gaitezke bertara gerturatzen nola, gure seme alaben, ondoan, aurrean eta etzean, ikasten joaten, baino alboan egoten. Eta, emozionalki, San Bernardoa. Nola? Ikusten dezue, fidagarria eta segurua dalako. Fidatu barra daukagu beraiengan eta seguridade hori. Eta gurearengan heldu bezala karoke kuestionatu barra daukagula, ez? Gauzak irikierak emateko eta berrikuntzak, baina beraiek behar dutena da figura seguro bat beraien alboan, ze beraiek justo momentu hortan ez daude zigur bizitzan. Orduan, saiatu Izurde eta San Bernardo artean jokatzen edo aldegun gehiena beraiengana gerturatzen. Oso garrantzitsua eta azkenik, Maitane, 3. dosia, vitamina dosia eta honekin amaitzeko, zein garrantzitsua den alde batetik, inkonstientea, kontziente bihurtzea eta gure motxilak gureak izatea eta guk gustutzea eta ez gure txikiek, ez? Ze hor gertatzen den gauzetako bada hitza epigenetika da, eta guk askotan uste dugu genetikoki gure semalabei pasatzen dizkegula begi urdinak edo bergi beltzak. Eta ez da hori bakarrik, ezke gure gen psikikoak eta psikologikoak ere traspasatzen diegu, eta hori da epigenetika. Orduan guk gure motxilak zaintzen, lantzen eta kontziente egiten bagoaz, beraien gana ez dire iritsiko. Orduan adi, ze ez dugu bakarri genetikoki, ez? Heredatzen gauza guztiak, baizik eta epigenetikatik ere. Oso aintzat hartzeko kontua da hoxe, sakonduko dugu besten baten, baino kontuan izan. Asko erraztuko diogu eta gure txikiei bidea, ez? Guk uste dugura, baina asko zere gehiago. Beraz, honekin, amaitzen dugu gaurkoz eta askotan esaten dugun bezalaxe, altxa burua eta altxa osasuna. Hori da, hurrengo bat arte. Nerabeen garrasia entzun duzu. Nerabezaroko osasun mentala zaintzeko podcasta. Zuzendaritza Iñaki Beraetxe. Gidoia eta aurkezpena Maitane Ormazabal eta Telmo Lazkano. Irudi grabaketa eta edizioa Xabier Larrañaga. Soinu grabaketa eta montaiak Iñaki Beraetxe. Grafismoa eta postprodukzioa Lander Rallon eta Arantxa Konde. EITB podcasten entzun eta jarraitu dezakezu Nerabeen garrasia. EITBren YouTubeko kanalean ikusi eta zure gustuko plataforman ere topatuko gaituzu. Ondaimen ekoizpena.